Gaurkoan, hemen txokoa daukat, sepia, arderaz, txokoa, eta ingo duguna da arroz beltz bat, arroz risotto beltz bat ingo dugu honek. Hemen daukagu tinta, atara duguna, dana hemen, ibiliko gara mugitzen da goxo-goxo, hemen arraiz aldaba daukat, gero bustiko patxar pixkatekin, eta zelanez gure aitzola handian txakolinakin, gaina lagune daukazu aitzolez. Bai, bastante lagun mina, bai. Aitzolen, gaina al final hori izan zen, aitzole gira hasi zuen, Hori da, bai. Pena da. Egun hori izagunan borobila, Oso, baina, holako pasau itxen marka lortu eta gero, bai. Ez da, atzera bulteik ez da, segin bekotza azkenean horrata. goi mailako kirolak, danak edo, kirola itea hona da, baina maila batetik aurrera, holako arriskoa badaude, Bai, nik uste dut kirolik lesionau, oza, kirolarik ez da nik lesionau ez dagoela. Horrek kirolan parte da, eta, nik uste dut asimilautu egon bigarrile, edozen momentutan hau da lesion bat sortau, eta, aurra behitxu eta aurra segi. Bai. Indar gehiagokin, berre? Hori da. Bai. Lanian jarriko da. A ber, nik piperra hau, bitu, ingo izuna, bitu. Gutxora era hor moztu horrela, xerratan. Bai. Eta gero, hauek, txiki, hau dozen txikian. Bale? Bale. Eskua moztu, Gero honek, harri jasotzen nik uste dut ez da, atzamarra bere garrantzia seguru izango dutela. Harri jasotzen garrantzia danak, hasi burutik eta 10 punta gaino. Hor, harri jasotzen, gorpuz guztiak egiten duela. Bai, azkenin beso batzuk izatea, baina gorputza. Beso gutxien. Beso indarrakin altetan mozu harrixe, ez duzu gasoaldi askoik lortuko. Horre midana, iztarrak eta bizkarra. Bai. Ala, kontuz, atzamarrakin moztua, ez dugu nahi hemen lesionatzen. Ondarrutarra, ez? Bai, gorosika duzuku. Bai. Eta, a ber, zelan hasi zinen, harri jasotzen, gaur egon gazteak hasi dira, herri kiroletan da pixkat gehiago eta gero eta gehiago animatzen. Baina, familia norbait zen eukan nolan mundu hontan ibiltzen zena, nola hasi zinen harri jasotzen? Ez, guztau beti ingate harri jasotzi eta herri kirola, ganiak horretana, gure osoa San Juanak egiten di jaixek. Bai. Eta beti torte zila, herri kirolak etxea, harri jasotzen, aizkolan da, hogar. Eta beti, noiz probauko eta harro horrekin ez da. Eta lagun bi hasi zin, harri jasotzen. Anima guztian, nina txikizatu aproba bat etxea, eta oso gustura. Junitzen, lehenengo jolas bat emogun hasi zan. Eta, gero sartu ginean gero eta gehiago. Eta, Eta gaur arte? Gaur arte, bintzet. Eta hori noiz izan zen? Itxurera bindala guartzen? Bai, oindala 2000 eta hori zengo zen 2005 hor bueltan, itxurera bera. Mar bat urte. Eta hor zer, norbait zegoen harri jasotzen ibiltzen zena, o nun izan zen duten aukera aurreneko Bai, Pedro Salegi bitxartez hasi ginen, bere harritok izan. Bai. Eta, gero hortik zelaina pasan nintzen. Urria eban euken etxetik. Ja, hastine konstantixa bat eremizu entrenamentu egitxeko. Eta momentun zelaikin abil. Baina hor, azkenean, harriakin egunero ez da entrenatzen, ez? Ez. Horre, harria, ze izaten, gimnasioko lan esan duzu horre, desente inbarko duzu, ez? Bai, batez be gimnasioko lan da lesiuk eta bitatzeko. Bai. Eta gero harrexea, negu aldea gehiago emizu gimnasioko lana, eta uda aldea gimnasiuk kendu, eta harrexeak izegi. Baina, hori gimnasioko lana bakotxak ikusten dau. Niri igual ondo jungo bate gimnasioko lana, zuri igual mendixe jungo batzu ondo, horre harri matematiki. Eta bakotxak egarra bitzen bere buruai, zerrein, eta ze torteako ondo. Zer juten da ondo. Bai, hori da. Eta gero, zuen saioetan da, erresistentzia asko lantzen da. Fondoa da baitezu, mendian ibili, korrika, zerbait... Bai, hori bakotxak ikusten dau zerrein. Batzuk igual mendire jongo di, beste batzuk bizikleta, beste batzuk gimnasiunen zirkuito batzuk. Baina, printzipalena harrixak inetxi, Bai, alperrik jongo za maratoiek horritzea, gero harri gautzen esposu itxen. Ez daukazea ikusi bat harritzarekin, ez? Fondoa bai, biak fondoa dira... Lagunduen gotzu harri gautzeako, baina harrixakin berak egin emizu. Hau zigor? Perfecto. Oina aurrena hemen kipulina jarriko dugu, pixkat azten denean ja dantzan, gero piperra botako dugu hor.
Eta gero, junan zena, txakolina saltzen, Bai, ze gero, bai, ingo bai. gana, bustingo pixkat. Eta nik hemen, ipulina bota, eta berre gozten jarriko du hemen, goxo-goxo. Txaka, Bueno, hau galdu nik hau. bai. Gure aitzolen txakolina. Bai. Artisti aitzol, Aitzolekin bemen ginen kontu kontari. Eta izan hori be, isiltzeko ez dago, Horrekin, ostera. Ez. Da Eiten dauen aina... Zukaldin, nire aldin miako. Baina, eta zema kontu, eta danien dago aitzole, Hori be, ez da, ikusten baten da... Irratia piztu eta aletiken partidu eta aitzol komentarista. Eta ero hemen da bestian aitzol, eta bestian aitzol da... Chico pa todo. Bai, badago, jente bat, berezko daukatenak eta artista dienak eta... Bueno, eta, a ber, zu harri jasotzen hasi zinen, eta no zera bakitzen ni harri txikitara, ze zure hasieran ez zituten esan, zure gorputzakin harri handiak altzatzeko, igual egokia da zure gorputza, Ez, hasi ikasten beti harri txikisekin dehazteza. Bai. Ez izan ikasi 200 kiloko batekin. Hasi bizu, 50 kilo, zeuk errez mobitzezun pixu batekin. Bai. Ez lezinerik eta lauk ezpazteko. Bai, teknika ikasi eta ez landan da hori. Eta, bueno, guk biltzen ginen lokalin, entrenatzen gendun tokixan, gehixen beti harri txikisetako izen da. Bai. Eta neuri harri handixeak egin izan ez duzte askoik tiratzen. Probatu zuen inoz, harri handixeako lan Ez, handinen bat nik altzatzen? egin izan golpeka eta harri handi bat jasotzeko golpeka mizu. Eta golpeka gaur da egune, ondio sekulu ez duten hain. Ez dakit, ez neukaz moko... Claro, teknika ezberdina da, Totalmente ezberdina, totalmente. Zuek txikiakin, dana, zeituen gora itozu, ez? Bai, guri da azkeniz aldanik eta azkarren jasotzi. Bai. Eta aldanik eta azkarren, bai. denpora pixkate hartu eoteko eta berriro sartu eta segi. Bai. Eta besti da, jaso bat, egon, eta gero, ez da desgazti ez da iguala. Yes. Ez dauk ez ikusi. Bata da, korrikan 1 metro etxi eta marati bat etximon. Bixadik korrika laixak, baina... Baina ez dago ez ikusi. Ez dago ez ikusi, hori da. Eta teknika behorren besta aldatzen da, Asko, bai. Pilo bat eta harri bakotxa bere teknik daude, klaro. Bai, bueno, eta gaur egun gehiago berrio, ari diablan pixa, ez da, modan ero, harri baldarra, gero, horrekin, eta horre ja, harri bakoitzak horrek bai izango duela bere teknika, ez? Bai, horren zailtasune izaten da, helduleko ikestaukela, Karo. Kolaik ezingako mon, ez erretxinik ez olako ikizebe. Ezin da, oza, garbi, bai. Eta eskuetan zuek ezintzate zer eman? Ez, eta laban etxin da bela. Orduan hor bai da, teknika asko sartzen dela. Zenbat eta erokixea zeu izan harri gautzaili, nahiz da indar gutxi euki, etekin gehixatetzen. Eta hor, harri jaztotzaile bakoitzak, olako harri batekin, bakoitzak bere teknika dauka, ero danak antzeko ebiltzen duzu. Zuke modu batera alduko zu harri baldar hori, eta igual zuratzetik datorrena beste era batera hobeto ematen dio, danak antzeko izan. Izeleke baina normalin danak antzeko. Antzeko? Bai, normalin danak antzeko. Nitzako erreza bada, zutzako ere forma hori izango da erreza seguramente. Bai. Beste behiratzea nola egiten duen, horrena probatu egingo duzu, pixkate... Badaz harri batzuk ez da bena alatzen, adibidez igeldo harria, ezin duzu probau. Ez, ordan, da, Juan... Zuzen egon bizu txapelketa ja. Ja, berotu aurrena, berotu pixkat, eta ja, zuzenian berakin... Hori da, heldu eta jasotzen mozu gora, eta beste lan larxo bagatu da txia. Eta zema pixatzen du igeldoko harria? Egun da gota malago. Eix izan da neu era sekulen lajuna. Ze fetxa horretan beti izaten da mailabiko txapelketi, arretxik izena, eta bueno, izena betian emotot eta ara jutena. Txenon behar. Hori da. Eta horietan, harri baldarretan normalan pixua hortik ibiltzen dira, ez? Egun da piku kilo, bai, aldizuri handi bada hor, amezketa harria, egun da iruro eta piko daukizena, baina normalin hortik ibiltzen, egun da gota marbueltan. Eta harri txikitan, holan txapelketan, ja txapelketa homologatu izateko, zenba pixutakoa? Pixu esaktua dago, ero... Bai, txapelketa bakoitzak bere hartsi dazka. Euskadiko txapelketan adibidez, 4 harri mota diferente daz. Bola 1 kiloko, erretangularra da kopa 125 eta kubikoa 113. Gero Gipuzkoan beste pixu batzutako harritxe daz eta Bizkaikun beste batzuk. Baina bakoitzak beriaka. Bai, bakoitzak beriaka, bai. Eta zuri gustokoena, zein da holan zure gustoko tamainua eta harritxa eta forma eta... Bola asko gustatzen da, bola, eta bai kopare bai. Harri kopa. Bai, kopa da, bueno, kopa itxura... Bai, da, zilindro, baina bai, azpixia gaztatu ikutzen da. Bai. Baina bola, horre zaila izan behar du bola, ez? Horrek ez dauke heltzeko eta... Baina kola moteako orduan ez daula banik egiten. Peligorzu izaten da, humedadi deuan toki baten,
labantzen hasten bada, ba, Hori saltzatzen, aurrena, hola, pulsora, ez? Ba, lehenengo gerrisa egin eta bizu. Gerrisa egin altzau, eta gero ja bueltak. Eta bai, gero eskuk aldatu, eta gora. Eta hor, bueno, gero epaileak daude, jasoaldia balekoa ere izateko. Eta kontrolatu antidopinak, eta beste dozen kirol izango azamun, reglamentuk, eta ezin dozu erune zeune izumuko tamainoko harri bat bez, bere neurri edaz. Harria zuek eramate dituzue? Bai. Bai, harri jasotzei bakoitzak bere harri. Bakoitzak bere harri segretitxu. Espada harri baldarren txapelketi, bertako harri zizten dela. Orduan, Euskal Herriko txapelketan, bakoitzak bere harria dauzka. Osea, pixu hori izan behar du, tamainu hori. Bai. Hor tolerantzi batzu daz, eta hor tarteko bakoitzak bere... Bai. Eta hori zat, ez lekin nik hori holan zen. Nik uste nuen denak harri berdinak ikusten dena. Bakoitzak beri. Orduan, hor zer, sozio izan bezala kanteran baten, holako... Bueno, nik, amendik izango, zuerte handi bat dakatela, bai, Pedro Salegi eta zelai handiz ere, alkarrekin ibiltxega beti, orduan sekula harri falteik ez dut egiten. Baina egiz izan da, gazten batek nahi badu hasi beste, harri bat itxi ez dala bromi. Ez dala, berrota marreruko gauza bat ez dala. Ez, harri batek. Ez. Harri jabatzen eitxeko, diru emoten da, baina diru gazte hon bida. Bai, hoxe, gazte asko. Bai, emon ez da gutxen. Emon, hoxe galdetan nizun, ze ontaz bizi gaur egun? Ez, gaur egun ezin. Herri kiroletatik zaila, edozein herri kiroletatik ezin da bizi. Eta herritxik ez. Gero, aparte, zure lana dukezu, orduan... Ni egunero jabitzen nagusiko bostetan, eitzen naure 8 ordu, eta familixe bakat, eta basarretxen bizinan, lan batzuk etxeko tendi. Beti dauz ausarretxeko basarri. Bai. Egure kompletu eta ero entrenatu, aspertu ez zara, aspertzen. Ez. Eta holan loiteko arazoik ez, lertu eta helduko. Bai, hanka bat zartu eta besti zartzako ja lotena. Bai, gertatzen, ni egia esan, gero jendia, askotan ni inoiz jendia deitzik gaueko 10-etan, eta ni gaueko 10-etan ja gotena lo. Bai, ni normalen behatzira eta laurden behatziarriak, oera. Bai. Bakao, zu lauretan jaiki behar duzu, gero gutxo. Bostetan jaiki. Bostetan jaiki eta... Zeritan lan egoteko. Eta gero, Euskal Herriko, txapelduna. Bueno, azkenian, gure hori dauke, ez? Herri kirolak eta, bueno. Bueno, bai, posa ez da. Sakrifizio hori, itxen mozu, eta, bueno, zoze harrek urtetan badau, segitzeko posa zoze bida, eta... Bueno, etxean itxosue beti lo bintzat, kitxindi, beste kirolari batzu kanpora jomerazten da, bueno. Harri jasotzen da, bintzat etxera, lotara ez dala gutxi. Hori lagunate esaten. Asko, bai, nik gaina oso etxe salina eta... Bai, ez? Bai. Hori honena pelotari izatea, ni beti esan. Euskal Herren kirol hon bat badao, pelotari izatea. Etxean iten duzelo egunero, ondo irazten da, o esan dezagun pelotari lan pixkat ondo azaitza, ondo irazten dute. Eta palizake seguramente gu beste guzti hartuko. Ez. Dara nik ikuste dut tanto bat egiten da bani, no beste, eta jarri itzen dile, eta ultra gotxu eran da. Hartu, eta lasai egon. Guk 5 minutuko zaio baten hori itxeko iztakau. Ez. Bueno, guk hemen, ikusi duzue, erregozitu pixkat kipula eta berakatza eta piper berria. Oin, botako diogu hemen, txakoli txorrota da bat, hori zeure kontu. Bai. Eta ingo duna da, pixkat erregozi hemen, utziko du alkohol hori evaporatzen, eta ero arroza botako du, eta risotoetan bakizue. Gero hemen, goxo, muitzen ibili, eta pixkanaka mimatu, eta ingo duna da, arroz horrek bere fekula botatzea, eta geratuko zaigu hemen krematzu. Eta ero bukaeran, gehituko diguna da, hemen daukat txokoaren tinta, o txibi tinta, eta ero gurina, azkenean gurin pixkat, eta hanka hauek ingo dituguna da, azkenean gero politia jartzeko, salteatu ingo ditugu, patxar pixka botako diogu, eta hauek gero politia itxeko lan hankak irekita jarriko ditugu, eta listo. Bota txorrota bat, txakolinena, bota, bale. Hau da, txakolina, koñaka, esango dauze, kirolari, zer da. Baina guk hemen askonean, guk oin, hemen alkohol guztia, hori bai, mustura hemen sartzen oso, orduan, ez da ona. Baina guk hemen alkohol guztia, jende askotak esan da. Jo, nik aurrei errezeta hau, ez? Aurrei egiteko umea dauzkat, eta txakolina nola botako diot. Ez da problemaik. Guk hemen honek irakiten oin, nik hemen sua piztuko, bueno, honekin ez, baina patxarrakin irakiten hasten da, hemen metxeroa jarriko banuke, su hartuko luke. Alkohol guztia evaporatu egiten da. Orduan bai utzi behar da, ondo evaporatzen dana, ondo lurruntzen. Ez da gatu alkoholik. Ez da bakarri zaporia, txakolinan zaporia geratu egiten,
Eta, betxo, txak, hemen gu bakarri daukaguna da hori, bere alkohola ja dana evaporatu da hemen, haizea daukagu alde batetik eta bestetik. Eta oin, ja izango da, arroza bota. Iepa, turreta. Eta barrura. Ondo naztu. Eta oin bai ingo duna da, pixkanaka, jungo gara gehitzen ura. Eta ura bera jungo da eskatzen, Beti, risotoakin utzi behar da ura ondo, hemendik arraizalda badaukat, ondo lurruntzen. Eta bera ja dena zurgatu duenean, berriro gehituko dio. Piskat, sufritu behar da barrozak, eskatu hor, ura behar da. Suposatzen, zuria jango zula, holan garbi, kompetizioa baino lehena. Bai. Jana eta, aizkola, garai batean esaten zen, harri jasotzaileak eta herri kiroletan ibiltzen zienak, eta bakarrik txuletak eta holakoak eta zaindu, gutxiero, baina gaur egun, holan goi mailako kirolea zuek ibiltzen zaten moduan zaindu berra bada. Bai. Txuleta janda harri jatzaile mordu ongo zein Euskal Herrian. Txuleta janda izango zen bakarrik. Baina ez da hori bakarrik. Entrenamendu asko, lan asko eta zaindu barra. Jana eta, entrenamentuak eta disiplina bat eta... Ze hemen, harri jasotzen, entrenamendua oso garrantzitsu izango da, berezkoa, hemen, bere teknika badauka, Berezkoak bai. Berezkoa behar da hemen izatea. Bai. Dani mesalaxe. Ez? Hemen igual, aizkoran igual gehiago da, teknika gehiago, ez? Aizkoran harri jasotzen baino. Teknika, eske Danin da teknika azkenin. Bai. Gauzi da, aldanik da indarrik gutxien gaztauta lana ateatzi. Zuk esan duzuna lanen. Harri jasotzen, indarrakin bakarrik azten bazara, altzatuko dituzu, 3 aldiz. Bai, gero ja guztuko za, arrazabalikatuko za, eta hortar, teknika oso garrantzitsu. Horretxi da teknika, eta ero teknikaz aparte, fiziku lantzi. Egunero, bai, aztine desente bidar, bai. Eta ero lanera. Bai. Zuzudeko zuzuen meritxu. Lan osasuna dela esaten da, orduen gu oso 100 urte hartuko ditugu. Bai, hori olama da bintzat, zeginik. Eta, hemen ikusi, sartu hemen. Ja, dagoeneko nola dana lurrundu zaigun. Hau ingo du, zu hau pixka jetxiko diot. Eta horrela, berak jungo da eskatzen guri. Gehituko dio ur pixkat, eta venga, tak. Inarro, lau txaupela dauzkazu. Bai. Badago bat ematolan ilusio berezi egin zizuna, ero... Bai. Dudaik ez. Zein da hori? Hori... A ber... Amen, hauxe. Zein da hori? Euskadiko txapela. Euskadikoa? Bai. Hor nun izan zen hori, Euskadiko txapelketa? Hori alegin, izan. Eta finalera nortzuk iritsi zineten, o no izan zen hor? Horre, nik uste sorpresa izan zala, Aimar Irigoyen biharren gatzi. Bai, ze hortan, uste dut, azkenengo urte desentetan Aimar Irigoyen izan da... Bai, Euskadiko txapelduna, gaina... Eta errez. Bai, oso errez. Alde handia. Hori da, bai. Eta, areik entzi zupentza. Zelako posa eta segitzeko gogu moten da. Eta zu ikusten zinen, egun hartan juntzinenean... Kentzeko gai. Kentzeko moduan. Egun hartan, eske egun edaura, txupentza, 14-15 grado, atzaldeko zazpiretan plazan. Resina ondo, moko zidete, eskutan. Eta ze gogoa larri jatzen etxeko. 14 gradu da. Bai. Eta? Horretzena, zela izartuko txinda, esan honetan, hau da beru. Horrengi, ze harri jatzen egotan. Ez da inbeste bero. Ez da inbeste bero. Eta hori ondarrun, itxasotik gaize pixka sartu zala. Gero ja hor Tolosa aldea sartzen hasi ginean, ventanetik esku bat eta egozi. Aire egokitua jarri behar, bai. Baina gero plazan ez egon. Egokitu mier plaza. Hori askotan ikusten dira, olako errekirolak eta holan plazai, ero eskupelota partiduak eta... Baina izerradi behatzetan, noin udako txapelketak izaten dira. Eta gero zelan hemen humedade asko goten dan, beru ez da izaten iguala. Serge Pilu eta... hori, gehi Aimar horta arteko zagoala eta bar, oso, egun berezixi hori, oso. Eta zelan izan zen final hori, zenbat txanda izan ziren, o nola? Hori izaten di, bai, lautan da, 3 minutuko. Lehenengo izaten da, 155 kiloko retangularra, 3 minutu. Gero 155 kiloko kopa, 3 minutu. Orduan, harri guztiak... Bai, lau harrikin, gero kubikoa 113, eta ero bola, 1 kiloko bola, 3 minutu. Eta dana zeidan,
Bai. 3 minutu eta ero batetik bestea zenbateko denboratako tartea dago? Gutxurara izango zen 20 minutu. Hori izaten da, gutxinez, 15 minutu izen bidabe. Gero, segun zema kirolari juten din, karo, haren lan zailu kontutan hartzen da, orduan, Tarte handia izango da. Hori da. Gutxinez 15 minutuko tartea hon behar da, batetik bestera, txanda batetik bestera. Eta zupentzau, azkenengo zailun, nik jasoaldi bat kendu minutuan egin barri txapela jazteko. Berak aurrena altzatu zituen? Berak sorteun berak gertatu zen nire aurretik. Eta berak juntzan, bi jasoaldi bentajaz, azkenengo txanda, bolara. Eta karo, ni txapela jazteko jaso nitxun 3 geixo, bera baina. 3 geixo. Eta jaso nitxun. Jaso nitxun. Hor gaina plaza egongo zen, bueno... Emozioek, kristona, hori ikusteko, nik uste azkenengo urtitako txapelketek eta errena izen salatu. Azkenengo urteotan Aimar errexe. Karo, eta kanpotik jenti ikustea juten danak pixkat ikustetekako, emozioi onda izela. Ez aurretik jakin zeinek irabaziko da ben. Eta bai, ikuslientzako eta danentzako izan oso egun politxo bai. Orduan, 3 gehi altzatu zen ditu bera. Bai. Ondo zen, orduan. Bai, eske, karo, azkenengo tanda bastante ondo baian nintzen ni. Horre indarrak ondo jakimida gorten. Eta... ezin da, aurreneko bi taldetan berotu eta... Kristo paliza hartu, eta gero... Hortixar regulatzen jun behar da, jakin beharko da. Hori da. Eta IESko Euskadi, IES, oin bi urteko txapelketan, neukin noan hankasartze bat, eta bigarren tandan lakoratzen ahian zelan topet geixi jone ban eta ustu nintzen. Eta hori gogunakan. Eta hor laguntzaileak bere... Laguntzailea, harripintzaile eta danak itxe horre itxen da. Eukingo da, hola june gelditu pixkate ikuste zaitu igual bero. Erlojeru juten da algutik, eta berak kronometro batekin juten da, eta berak zetetu noiz hartu, noiz ez, ikusten batzu. Beraiek enterramentuetan zurekin egoten dira bai normalean, da... Zure lana izaten da bakarrik garrasi jaso. Eta erlojeru izaten da berak haintzitu noz hartu noz ez, eta ipintzaili alik eta onduen ipini eta eskarren. Zu bakarrik konzentrau bizu jasotzea. Eta berak esan dako bitxea. Ipintzailea be izerdi aldi ederrak hartuko ditu. Azkenean imardo altzatu, eta bueno, ipini ondo ez, beti, eta hor... Bai. Aldalik eta eskarren, eta onduen. Karo, aurreratxu, atzeratxu ipitzen mozu garrixe, zeuke moio mizu, eta horre... Karo, hor denpore galtzi, Denpore galtzen da, eta bai. Eta indarra galtzi. Eta indarra, eta harri bat izpitu zu ondo heltzen, bi jaso aldin indarra galtzezu, eta gauzak hor kontrolatuten dira. Mundu bat, guk hemen, bueno, bakarrik bakizu txorienera kirolariak danetek ekarri ditugu, eta bakoitza bere kontu dauzka, eta ikustu duzu, bakoitza, kirol bakoitza mundu bat, guk uste du bakarrik hori harria jasotzea daukala, baina horren atzetik askoz gauza gehiago du, ez? Nintzako harri jatzi oso kirol... Estrategi puntu bat badauka, ez? Horre jakitea... Eta gero sorteuk... Sorteuk garrantzitsua, ez? Bestia jakin bestian lanak zer izan dien, da... Hori da. Horrek asko lagunduko du. Asko laguntzen dau, onerako eta txarreko bai. Bai, karo, zuk atzetik urtetzen mozu, eta pentsatzen mozu aurrekuk itxin da bera, baina gutxi bengo da bela, psikologikamente palizi hartzezu eta gogo gutxikin urtezu plaza. Zu pentsau, nik ez dakit 2 minutun, zuk urtetezu lehenengo eta nik bigarren. Eta, zigorrek egitxu gara jaso gutxi 50 jaso aldi. Niko hoxe kalkulauta, harek 50 bueltan ebilikoa. Nik 50 batekin irabazikot. Eta zu juen 50 jaso. Gehatzena, buru gehatzeate... Eta burua, kirolean azkenean burua dana da. Dana. Zu motibatu urten, o nik ja ezin dut esan da urten. Nik ja ezin dut esan da urten mozu... Ez tozu sekula ingo. Ez tozu ingo sekula. Sekula ez tozu irazik. Sekula ez. Hori lantzen duzu lan pixka burua eta lan, hori berezkoa euskorra izatean. Euskorra pixka dizen emier, eta hori plazik berak emoten dago. Plazak eitzen ikasten juteza. Bai. Torri piko zua probeta egun baten. Eta bostekoa badauz jarriak, Bai. Amarraikuko bai. Eskuzeik ez da zu. Ni herri kirolan da mundu asko gustatzen da, baina nik gehiago ikusten naiz oskol biltzen... Bai. Hankorrika, alde batera eta bestera, harri jasotzen. Ni hori zaila, Bueno, ze hor,
behin hor ez dago kategoria. Harri txikitan, berdin da zuk eukila 200 kilo, ero 100 kilo nobera, gero hor... Ez, badau. Kategoria dago, Bai. Zure pixuan arabera ero bai? 80 kilo zazpitxik, porque txapelketa bat antolatzeko 3 kilolari humidabe, gutxinez. Bai. Bestela ezin da antolatu. Aha. Eta 2014an, Bai? izan, 80 kilo zazpiko Euskadiko txapelketa. Bai. Bai, izaten da egume bardinin. Eta pixu gutxe baltzatzen dute horiek, ez? Bai. Gaudi desintoten da. Urte hartan... Ba, nik hori uste dut ondo da, hola, kategoriak egitea jendia animatzeko eta gustatzen mazeo, urrengo mailara salto itxeko, hori beste kilo batzutan noten da, ez? Borrokan eta... Bai, bozeune, bai, eta... 3 kiloko mutil batek ezin dau sekula 100 kiloko mutil baten lana. 100 kilo horrek ondo landutako badi. Beste gauza bat da, bai, pixudun arrejautzaile bat beti daka ventaja. Ventaja ez daka. Pixu hori segun zelan dagoan. Claro. Ez da iguala 110 kiloko mutil bat kurtiutu dagoena eta dana landuta dagoena. Hori da, beste danako ipie bada, hori da. Lanin bakoa. Bueno, hau, pixkanaka, guztu zuen, nola aidan, txure hartzen. Bai. Oraindik barruko aldeak ikusten da pixka barrudan txuria daukana. Oraindik falta zaio, no? Honi gutxi gara beste 4-5 minutu. Hola mugitzen. Azkenean risotto bat 18 minutuan ero inde egoten da. Bai ingo duena da hemen tinta ondo zurgatzeko arraizalda pixka bota, ero txakoli pixka bota halko genioke bai. Baina berua bada hobeto. Ondo naztu. Eta honek emango dio honi, kolore beltza. Beltza gatuko da. Eta hemen, tintak eta hola saltza ituztena sobrekoak eta ibili lase, horrek ez dauki kalterik eta. Baina horiekin bai geratzen dela. Bai egia da, txokoak eta izatik deiko poltza lodia izate dutena tintana eta horiekin beltza geratuko zaigula, baina hemen nahi duguna da arroz beltz bat eukitxe. Beltza. Eta pitxo. Zelan aldatzen da, plater bat, momentu baten, bota hori, eta ondo naztu. Eta usaia dukago hemen ederra, Oze pixkat eia sartzen hasiat, Hombre, ez. Gaur, hon nintzen, gaurna baino lehena, otxan diona hon nintzen asoka bat egon zen. Bai, herrikiro jaialdiz itxen. Bai, egon zen, eurrezko aizkolariak eta egon zen. Aizkolariak eta arrejasotzaiek egon ziren. Bai. Eta batzuk nintzen, eta ero baskaltzea eta bai, 3etan. Iruretan. Otxan dion 3 baino lehena, inoiz iztala baskaltzen da. 3 baino lehena, ez da. Bueno, eta hemen di musu handi bat, geratu nindusten kalian, atxabaletako emakume simpatika batek, eta beste pare bateko 3, eta barreatzu bota genituen, baina esan nien, ia erdi konbentzituta txorin etortzeko, eta ez da izan, gaina batek esan ziren, bera dela munduko saltzako suena berak iten omen dituela. Eta esan nien, txorin etorbe gazu eta sekretua kontatzea, sekretu ez. Ja ikusten duan nire garaia etorri dela, orduan idatzik jautziko ditut, eta esan, oie, txorinen bota gara itxoz eta, ez. Claro, ez que sekretu ja kontatzen mozu eta sekreto. Ez da, sekretu. Harria jasotzeko lan sekretori badao? Ez, gogu eukibia. Da lana, ez? Da lana, da segi. Hau da, sekreto bakarra. Sofan, nik, zauri galden, sofan eserita olako elektroestimuladora jarrita hemen, tak, eta olan, usotxoa jaten olan, krispeta jaten. Da pelikula bat ikusten. Eta pelikula bat ikusten horrekin ez. Niri ez duzte behintzet horrek triunfau. Telebistan, hor goizaldeko. Bai, eta dominalera markaute eta besu behoai. Horrekin bakarri. Bai, hola balitzeke. Hainbatek erosiko aparato hori gero jarri eta... Nun, ostra. Horrek ez du funtzionatzen, Ez. Horre normalean jartzen diote mutikua, egunero onda gimnasioan lantzen bere abdominalak eta bere gorputza, hartu diote eta jarri iskete hori tak hori, eta... Izerdik espator... Alperri da. Bueno, hau, ni probatu ingo dut zer moz dagoen arroza, eta gatza eta gehituko diot. Euska falta zaio bendik. Gatza askorik ez botako, Zer honek, tintak beraz ja gatza izaten du. Niko bada gauza bat, nahiz eta gatzik ez bota... Piperbeltz pixkat be botako diot. Gatza eta piperra. Eta ondo naztu. Ur pixkat gehiago botako diot oraindik. Zer nik uste dut honek pixka behar duela. Eta gurina. Eta jungo naizena da,
hemen batzuei gazta gustatzen bazaizu, gazta pixka bota. Beste batzuk esne gaina botatzen dioten, nien aizolako esne gain zaldea eta gurinak inaniko koipe bota diogo ni bai. Eta honek ingo duna da, lodituko du hemen daukagun urra hau. Eta utziko dutana, krematzu. Eta erra, honek itxura bintzat, dauka Bikaina. ikusgarria. Hori bai, hau janda gero, harri jasotzen hasteko 4 ordu gero lan pixkat. Siesta igual. Siesta botatzea, komen izango da. Siesta, zuk egunero, siesta zer, goizeko bostetan jaikita, siesta txiki bat beti, bai. Ze, baserrian bizita, ez? Bai. Eta horbe zerbait itxeko beti egoten da. Beti, goguki eskeo, beti. Baserriak hori dauka, gauza polita baserrian bizitzea, baina beti dau zerbait iteko. Bai. Zer, ganaua ero bat gazu? Bai, okelako ganauak edazkau. Bai, zuek okelako garaia saltzen zuen? Bai, txala saltzetxu. Bai. Eta, bueno, era partea pollo eta txakur da, bueno, eta bar. Bai, eskenien baserri baten ematen dena, ez? Bai. Eskenien bai izaten da. Bueno, eskak jauko, ez? Ez nik pisu baten nori buruzut ikusten. Zeza betikoa baserriko... Bai, baserriko zen bai. Bai, ez? Eta hori kosta iten da, holan herritxikiko jendea eta, bueno, ni auzo txiki bateko nahi zeugakoa. Bai. Eta aurrena jo nintzenean holan Durangola eta bizitzen, ostra. Kosta, ez da? Kosta. Bai. Ni etxean bilusik giltzen nintzen, da oin bilusik gil eta bisilagunan egoten da holan behira, eta... Nik oporreta beti desiatzen oporreta juteko. Baina bulta itxeko ere bai, neure ingurura. Ni gustatzen zait oporretan jutia eta hori, baina etxera gustora bueltatzen naizen hori. Itzako neure baserrixe eta neure inguru da sagraua, bai. Eta, entrenatu hain ez duzuiten, normal kanpora, ez? Beti entrenatzen honen. Bai, zela jutenaz, bai. Eta, bueno, gero gimnasioko lanak eta abar, txine ditxuaz. Bai, garajin dagat, ipinitxe olako txokotxu bat eta... Bai, porque bestelan entre guerrira bajatu, beste da bar, denbora jun, ordu jun, eta... Eta, zuk esan zera, familia... Bai, familia kaso minako, eta... Zerrak oso, alaba, semia... Neska bat, bai. Zema denborakoa? Ba, febrero 3 urten gotxu. 3 urtekoa? Eta bigarren azein ga. Bai, Otzailin, utila bengun. Erto? Bai, pareji. Ja, perfecto. Bai, ja, kito. Bai. Hori eta harriakin, ja, kupua beteta. Bai, nik uste behit. Une besteran ordu batu ezpako ditzen. Eta nabaritzen da, jendeak esate du, aurrena bat daukasunean, esate dut, bigarren ekarri, ez tala nabaritzen. Ezurra. Bai. Pila nabaritzen da, bigarrena askuz lan gehiago. Doblia lana. Zu, saiatu harri bat banan, eropinak altzatzen. Eta norbait egoin, inar nahi badu harri jasotzen hasi, ero, zer, animatuko zen duen hemendik, ero... Dudarik ez, animatuko nukela, bai. Giro politiak uste nik, lehenguan otxandion egon nitzenean, da beraien artean da hori girua eta plazako girua eta... Bai, eta gero lagunak etxo zuzenak, eta nire harri jatotzik gauza politxek, mostez, jente ona ezautu, lagun onak egin, eta, bueno, viaje batzuk harrixean eskusakin egin ditu. Bai, emutxu zara holan juntzara kanpora eta... Bai, 2015 boizen izan ginen, Euskal Jaiota, bai. Eta horren aparte, beste viaje batzuk egin ditu. Eta, bueno, ez da bakarrik kirola eta kompetizio, hor entornotan mobitzen den jentire, esautu itxezu eta lagun horak egin eta... Beste esperientzi bat. Nik uste giro politiak. Giro, bai. Eta gero, eta plazako giro, hori, nik uste... Eta plazako giroi hori berezko izan behar da, plaza gizona izan behar da. Zuk ezautuko zen jendea kriston doaia dauzkana, eta ero... Bai, plaza urten eta ez da bienak. Plaza urten da ez da bienak ez erritzen, da hori ez pixka plaza gizona... Bai, plazi da, eta orduntxe emizu, alperrik engoza etxin kristona egin da... Eta jentia gainean da, gainera. Bai, eta ondo esaten da mogun geizkire bai. Eta antxistu goten da nire mida. Hor, alper eta etxine bai egin eban, eta espane ban egin. Hanen mida. Bai. Eta hori, presinio hori iruten bat jakinen mida. Jakilo, balixo, ez dakiz zelan ezal. Kirol guztitan, hori nik ezaut, da nire kirolean da beste pilaten. Ikusten zu jentea, entrenatzen da, kriston denbora honak, ero doaiak eta oso onda hiltzanak, eta ero, kompetizioanean, ez du... Zerbixu blaga ez, bai. Eta beste batzuk ez direnak horren... Fisikoki ez direnak hain fuertea, baina gero hasiten dienak.
Hori eukin, hori ja bere Hori ja, bai, eukin prozagizuna bakotxan nahi zitzen da. Bueno, ba, guk honi, oin, hemen, patxar pixka botako diot. Eta hemengo zapore guztik, listo, horra. Ondo naztu, eta hau badao. Beira zeitxura dukan honek. Hau dao, bueno, ikusgarria. Ba, platertxo bat atarako du. Plater, sakon batean, ez? Hau, igual, hola txik. Hau, razioa harri txikitakoa jarriko. Harri handitakoa, ez? Harri txikita handi, txapelketa bat bada ez duzu asko jango, normali mitzen. Ez? Ni neukez, nervixuk eta... Bai, estomagoa itxi zizu, Bai. Ostra. Eta aparte ez da ona. Estomagoi lan gutxi eman. Txapelketa bat entrenamiento fuerte. Bai. Odola muskuluetan egon behar da ez estomagoan. Hori da. Eta horre digestio astuna egiten badu, odola horre egoten da, lanian, eta behar dana da, dana giarretan egotea. Hori da. Giarretan da gorpuz guztian. Bueno, hau, horrela jarriko du. Eta hemen daukazue. Arroz beltza txokoarekin. Zuentzako, eta denetzako. Ino proben behar da. Bai. Hora zezu zarrezka eta... Piskarri. Txusi. Venga, probatu behar. Bero da hori, Beste? Bai. Erre barik. Ui. Erra. Probatu ez, jan. Bai. Zer, arroza, arroza jaten da, ni jaten duke arroza egunero. Lepo, bai. Eta holan beltza hau. Eta honi hemen arrautza bat holan eskalfauta ere bota eskero. Bueno, ikusgarria. Erra. Bueno, Bikain. Txakolinak garri dugunez, ingo gunak txakolina hau hartu, eta galeper batzuk prestatu ditu txakolinak. Ingo ditu da hori, galeperrak txakolierara, ikusiko zuen modu errez batean, lapiko askarrean, eta 5 minutuan egiten dira, askar, eta oso goxua eratzen.